Haupa, arratsaldeon, aste berri bati ekin diogu guk, eta aste berri bati bakarrik ez, denboraldi berri bati ere ekin dio egunean beinek. 11garrena, eta ez da ez nolaneko erronka. Gaurko hitza gainera sormena da. Ideia hori sortu zuenak ere izango du meriturik, baina hori bai erantzuterakoan sormenik ez du behar, erantzun zuzena behar duelako. Izan ere sormenak baditu habilidade asko, ezta? Eta besteak beste horietako bat da koloreekin jolastu dezakegula. Kolorerik ez dagoen tokian kolorea sartu, eta beste sormena ere bada garai bateko festa hartu eta berreskuratzeko sekulako jaialdia antolatu. Horixe bera egin dute gure gaurko gonbidatuek, aurrena Raisa Alaba ilustratzailea aurkeztuko dizuegu. Aurreratzen dizuet bere lanetako bat aurten ikusiena izango dela eta seguru bazter guztietan ikusiko duzuela. Oraintxe jakingo dugu zer lanetaz ari garen, eta bestetik Imanol Agirre etorriko zaigu, Lorealdiak badakizue hasiera batean bai, festivala bera berreskuratu zutela, baina pixkanaka enbor horretatik adar gehiago ere sortu dira, eta sormen ola aurkeztea etorri zaigu gaur. Gogoratu nun topatuko gaitu zuen Itzokei, B,EITB, Txiolandian, eta postontzira idatzi nahi izan ezkero berriz, itzokei@eitb.eus. Eta sormenaz ari garela, bada kantu bat, Lemoako taldeak ekarri ziguna, sormenaren kemena. Eta gaurkoek badute sormenetik, zein kemenetik. Horregatik atarikoa borobiltzeko, zeinke taldearen abesti hauxe, sormenaren kemena. Esan dizuet ez da, aurten bazter askotan ikusiko dugun kartela, hauxe duzue Euskal Herrian hasiko delako, Frantziako turra, 3 egunez ibiliko da gainera, hemen gure bazterretan, eta hura iragartzeko kartel hauxe aukeratu dute, ikusten duzue, koloretsua, komiki gisakoa ere badena, bertan baditu oso nabarmenak eta ezaugarriak diren osagai batzuk, ez da, kolore horia, bai, baina baita urdina eta berdea, horiek direlako Euskal Herriak biltzen dituenak, baina azalpenak nik neronek baino beto emango dizkizue, egileak berak, Raisa Alabak. Arratsaldeon, Raisa. Arratsaldeon. Zer moduz gara, ongi? Ongi, eskerrik asko. Bueno, ezer baino lehen zorionak, izan ere pentsatzen dut, zu bezalako ilustratzaile batentzat, artista batentzat, sekulako mauka ere badela, bazter guztietan bere lana ikusteko aukera izatea, ez? Beraz, kontentu izango zara noski. Bai, oso pozik nago egia esan. Bai, izan ere nik aurreratu dut, ez? Aurtengo edizioa iragartzeko kartel horrek badituela ezaugarri batzuk, oso zureak direnak ere bai, eta horiek aztertuko ditugu orain, baina enkargua zuk zer horrek nola jaso zenuen? Euskal Herriko irudigileen elkarteak deialdi bat zabaldu zuen, turreko kartela egiteko, eta, aurkeztu nintzen, eta, sorte handiarekin iragazi egin nuen lehialdia, eta, hemen emaitza. Badakit gainera, behin betiko emaitzak aldaketa batzuk ere izan dituela, zuk zer horrek aurrena eguzkia gorri kolorekoa jarri zeniolako, ez da? Gero antolakuntzatik ere eskatu zizuten Guggenheimen irudia eta ere txertatzeko, ez? Eta halako aldaketatxo batzuk bai, baina jatorriko lana nahiko antzekoa zen, ez? Hori da. Zuk azaldu dezun bezala, guztiak kolegorrikoa zen, baina, orokorrean, eta egia esan, asko errespetatu zuten lana, hori batzutan ez dela erraza, beraz, nik oso pozik geratu nintzen, komunikazioarekin, komunikazio oso izan genuen, eta hori, eskertzeko da, olako lanetan. Beste urte batzuetako kartelarekin alderatuta ikusten dugu, txirrindulariaren figura bai askotan maiz egoten dela, ura egoten dela erdigunean, baina zuk horri bestelako osagai batzuk ere gehitu dizkiozu, ez? Azken finean inguruko hori ere erakutsi nahi zenuen, ala?
Bai, hori da. Nik faltan botatzen nuen beti olako karteletan pixka bat festa, ez? Ez dakit, turra, bueno, nik ikusten duan bezala badauka ere jai kutsu hori, ez? Jendeak asko ospatzen du, eta orduan baita ere alaia egin nahi nuen horregatik, ez? Orduan, bueno, koloreak alaiak dira, potenteak dira, hori batez ere gogoratzeko, ez? Da hori baita nik uste dut, edo niretzako importantea delako. Bai, eta Euskal Herria esan dutzuk, urdina eta berde irudikatzen duzula, itsasoa eta mendia, horrela laburbildu daiteke Euskal Herri osoa, batzutan sensazioa daukagu, 11 kolore gehiago ere badaudela, zeinen desberdinak garen elkarrekin eta ikusita, ezta? Bai, noski, baina, bueno, berde asko daude, urdin asko daude, beraz, bueno, hortzen gaude, ez? Bai, zu ikusi zintugun Parisen ere aurkezpenean antxe zinela, eta zure hitzak dira pozik zeundela, uste zenuelako honek balioko zuela Euskal ilustratzaileen lana balorean jartzeko, ezta? Eta askotan jasotzen ez zuen aitortza hori jasotzeko ere balekoa izango zela, ez? Hori espero dut, Euskal Herrian ilustratzaile eta marrazkilari asko eta osonak ditugulako, eta, bueno, bada garaia ez, geure artea erakusteko eta, bueno, besteak ere ikusi esaten ez. Beraz, bueno, niretzako hori, oso pozgarria dela. Esan dut nik lehen ere zureak oso zureak diren osagai batzuk badituela, ze aipatuko dugu zuze horri Euskal Herriko Unibertsitatean arte ederrak ikasitakoa zarela, gero gradu ondoko bat egin zenuen zeramikaren gainean, ze hortaz ere hariko gara ez, badituzula lan hildo desberdinak, eta gero irudi eta komikigintzaren gaineko ikasketak ere egindakoa zara, eta zure lanetan somatzen dugula hori ez, komikitik ere asko edan duzula, eta komiki itxura ere igertzen zaiela, ez, zure lan gehientsuenei? Hori da, ni, bueno, ilustratzailea izan baino lehen, bueno, beti dago galdera hori, ez zer zara, ilustratzailea edo marrazkilaria. Eta, bueno, ni marrazkilaria naizela uste dut, eta beraz nietzako bada garrantzitsua marra, ez, eta marraren inpronta hori. Beraz, ni beti marrazten dut arkatzarekin edo rotrin batekin, komikilariek egiten duten bezala, eta nik uste dut horregatik dagoela beti edo nire lana daukala, komiki itxura hori, nire lan prozesua holakoa delako, ez? Arkatz horrekin edo rotrin horrekin egiten duzu bizkarrezurra, eta gero muskulua jartzerakoan hor koloreak eta bestelako osagaiak gehitzen dizkiozu. Hori da, eta kolorea beti ordenagailuz sartzen dut, espada, marrazkia ez estropeatzeko. Bai, zer bestela atzera bueltarik ez dago, ez? Tipexarik eta borrago marik eta horrelako ez dute balio, ez? Eta dena den esan dugu, koloreak jartzen dizkiozula, ohikoak ez direnak ere, ez? Zure marrazkitan ikusten dugu askotan, jendearen azala, berde kolorekoa eta alakoa ere izaten dela, ez da danak estralurtar bihurtzen dituzun, edo bestelako helbururik ere baute duen danak guztiz berdetze hori, ez? Batzutan ere aurpegi denak larrosak jartzea edo gure kolorezkoak jartzea ez pixka eta aspergarria da. Orduan, aldatzeko eta marrazkia ere pixka bat dinamizatzeko, rekurso horiek gustatzen zaizkit egitea. Bai, eta askotan zure pertsonaiek gainera etzaia atzematen generoa ere, ezta? Gizon edo emakume diren, batzutan, ez dela zertan hori azpimarratu ere, ez? Hori da, uste hori da. Izan ere, badakigu, zuk baduzula kezka bat, eta izaera feminista ere izan baduzula, beste komunikabide askorekin eta kolaborazioak egindakoa zarelako, tartean New York Times, The New Yorker, edo El País, eta alako egunkari handiak bai, baina bereziki edo pentsatzen dut, gustora ere lana egiten duzula, Pikara magazinekoekin, azkena ere ikusi izan zaitugu Vertikala podcastekoekin, olako animazio dotore bat eta egin duzula, eta gai horretan, erosoago sentitzen zara? Bai, niri, noski, badira asko gustatzen zaizkidean gaiak, eta, kontsideratzen dituela baita, importanteak, ez? Eta, lehen esan duzun bezala ere, argi erakustea, generoa edo olako gauzak ez direla azkenean importanteak, ez? Normalean jendeak marrazki bat ikusten duenean, edo beraiei gustatzen zaien marrazki bat ikusten dutenean jendeak
inoiz ez dute pentsatzen, zer izango da, neska edo mutil bat edo ez, eta orduan horri garrantziak entzea baita gustatzen zait. Bai, izan ere, badakigu, komikizaletasun handiare badagoela Euskal Herrian, ez da, asteburu honetan esaterako Anguleman, ospatu da, hitzordu garrantzitsu hori, eta asko eta asko... Antxe zaude, ez da. Eta hain zuzen ere, bertan pentsatzen dut, nundik jaso, iturriak eta lakoak ere izango direla, ez? Eta orduan, bat asebeteta egon daitekela, ez? Olakoetan ikusita, zenbateko sormena dagoen, hasieran aipatu dut, ez? Sormenaren kemena, sormenaren indarra, eta sormenak azkenean nolako guzta ekartzen duen, guzta hori biltzeko ere balioko duela, ez? Hori da. Eta zaletasun hori asetzeko egin behar da. Alegia, irakurleak egon badaude, baina marrazkilariak, ilustratzaileak eta alakorik behar da, eta esate baterako, eta zuk zer horrek turraren aurkezpenean azpimarratu bezala, Euskal Herriko, Euskal Irudigileen elkarteare sortu da, eta hor nolabait ere, zuek ari zarete borrokan, zuen lan horrek ere aitortza bat izan dezan, ezta? Zenbatxu zaudete, zenbat lagun, hortxe elkarte hortan sartuta? Orainen nago ziur, baina esango nuke 70 inguru edo gaudela, gutxi gora bera, ez nago ziur, baina asko gaude eta hori beti borrokan ez edo geure bidea jarraitzen eta gauzak amankomunean beti hobeto ateratzen dira, ez? Eta gauzak ere konpartitzea oso garrantzitsua da, geure lanean, besteekin ere, beste sortzaileekin hitz egitea, hori beti nik uste dut, batez ere, ezoizkoak diren lanetan, oso garrantzitsua dela. Indarra egiteko, ez? Hori da, aitortza hori lortzeko ere beharrezkoa izango da, besteak beste zuen lana erakusteko, erakusleioak eta izatea, ez? Eta batzuetan galeriak ematen du, bestelako lan batzuetarako eta daudela gordeta, museoetan ere susmoa daukat, behar bezain besteko zirrikiturik etzaiola uzten olako disiplinari, eta zure lana berriz, ikusi dezakegu gaur egun Instagramen eta olakoetan, pentsatzen dut, sare sozialak ere badirela, ez? Gaur egun galeria moderno edo galeria gixako batzuk, ez? Bai, noski, eta hori batez ere ilustratzaile eta marrazkilarientzako, ez? Ilustrazioa beti izan dalako konsideratuta tipo arte menor, ez? Edo hori hauek marrazkilariak ez dira margolariak bezala edo eskultorak bezala. Ez dago hain demokratizatua, ez? Nik uste dute arte munduan. Bueno, orain ja gehiago, baina, gutxinaka, pertsona askoren esfortzua dela eta hori behar ilustrazioa eta marrazketa behar duten lekua lortzen da. Zuk zer horrek ere eta ezagunak izan dira antolatu dituzun erakusketak, ez da, batetik Bilbao Arten eta aritu zinenean, eta baita Lataierren ere, eta Lataierrekoa gainera zuretzat berezikia izango zen, zezu zer horri ere antxe aritzen zara lanean, ez? Zenolako toki berezia den Lataier ezagutzen ez duenarentzat, azalduko aldugu? Lataier badago Bilbon, eta da grabatu eskola bat eta grabatu galeria. Eta maite, niretzako oso pertsona garrantzitsua izan da, berak ni hasi nintzenean marrazkia egiten eta grabatu egiten unibertsitatean, parean Lataierren aritu nintzen lanean eta neure proiektua garatzen, eta berak erakutsi izan dit marrazkiarekiko hori, maitasun hori, bera zale eta marrazkilari amorratua da, eta espazio horretan hori nabaritu daiteke, ez? Esposizioetan, klaseetan, eta oso leku komentagarria da edo norentzako. Dr. Jekyll eta Mr. Hyden gisa ibiltzen altzaren galdetu harritzun raiza, esan dugu ez da, batetik komiki gintzan, iruditegian eta aritzen zarela, baina gero bestetik zeramikan. Eta horrela, kanpotik begiratuta bentzat, bi mundu nahiko desberdin iruditzen zaizkigu. Ez dakit zuk ere bi hoiek asetzekatik bietara jotzen duzun, edo guk uste baino osagarriagoak ote diren bi mundu hoiek? Niretzako osagarriak dira, beti zeramika egiten dudalako, zeramikak marrazki batetik ez ateratzen dira ideiak, ginot.
Orduan, bueno, ni hasi nintzen komikia ikasten nuenean Bartzelonan, eta orain proiektu hemenen ere irakaslea naiz, zeramika irakaslea naiz, eta, bueno, niri gustatzen zaidana da, zeramikan dena egin dezakezula, ez? Bueno, hemen ikusten dudan bezala, lanparak edo platerrak edo eta ez dakit edo zein gauza egin dezakezu. Eta bada oso material berezia, oso erraza da egiteko, eta ez dakit, nik lotura argia dago, baina, bueno. Azken finean dena da sorkuntza, ez da, Raiza, dena da sorkuntza. Hori da, dena da sorkuntza. Eta zuk sorkuntza ere oso gertutik bizi duzu, ze familiatik datorkizu ere gainera, ez? Aita ere halako lanetan eta ibilia zelako, eta zuk txikitatik garbi hortan aritu behartzen nuela, ez? Hori da. Bai, nire aitak arte ederrak ikasi zituen baita, bera, aritzen da batez ere, berak mailak egiten ditu, maila asko, eta, danetarek egiten du, ez? Eta pintura ere egiten du, eta, bai, txikitatik erreferentzia hori izan da, holan amaitu dut. Horixe, gonbita egingo diegu gure ikusleei sar daitezela, sare sozialetan edo zure webgunean bera topatuko dutela, eta bertan ikusiko dituztela zure lan asko. Ze gaur aitzakia eman digu turraren kartelak hori izango delako aurten ikusiko denetako bat, baina beste 11, beste hainbestere badituzu, ezta? Azkena bala azokarako eta egindakoak eta halakoak ere topatuko dituztela, eta hartara gainera urrungoan kalean bakarren bat ikusten dugunean esango dugu, beira, honek Raizaren izateko itxura dauka, ez? Oso ongi, Raiza, eskertuta oso, eta tira, urrungo batean kontatuko dizkuntzu, Anguleman ere zer nolako giroa dagoen eta zer nolako lanak ikusi ahal izan dituzun. Eskerrik asko? Eskerrik asko zuei. Antzerkia zaritu ginen, lehengo astean ere gurean, eta aurrerantzean ere etzaigu aitzakiri faltako, antzerki demoraldia puri-purian dugulako. Donostiako deferia azoka, garrantzitsuenetakoa dena, martxoaren 13-tik 16 egingo da, eta desinformazioaren auzia izango du ardatz, fake newsak alegia. Hiriko 5 espaziotan hainbat antzezlan ikusi ahalko da, 30 bat ikuskizun guztira, eta berrikuntza gixara gainera, lehenengoz, zirko emanaldi batera izango da, nagusienentzako txontxongiloak, eta aurreko asteburuan, Pepin Tom konpainia belgikarrak Deep Teach, The Missing Room and The Lost Room ikuskizuna aurkeztuko du Victoria Eugenia. Baina artean, eta hori baino lehenago, Eibarko antzerki jardunaldien 46. edizioa izango dugu. Otsaiaren 14-tik hasi eta martxoaren 31-era bitartean. Koliseo antzokian eta Unibertsitate Laboralean, Ai Carmela, Abundance, Cigarreras edo El Nadador de Aguas Abiertas, erderaz, eta euskeraz berriz Lagun Beltzasko, Obeixilik edo Jerma bezalako antzeslanak izango dira ikusgai, 40 egunez, pandemia ostean, ohiko moldean burutuko dira jardunaldi ezagun hauek, eta inauguraziorako gainera, San Valentin egunerako, otsailaren 14-rako, Maria Adanez eta Pepon Nieto aktore ezagunak gonbidatu dituzte. Kale animazioa izango da, jardunaldien berri emateko aurreko asteburuan, Lekim animazioak taldearen eskutik. Eta horren aurretik, hain urrutira joan gabe, ostegun honetan bertan abiatuko da Bilbon 4-3. Antzerki txikia, izeneko jaialdiaren 5. aldia. Dramaturgia ardatz hartuta, Bilboko 7 kaleetan burutzen den jaialdi berezia da hauxe, 6 antzezlan,
6 antzezlan izango dira guztira, solasaldi taularatu bat eta irakurraldi dramatizatu bat, Ganbila bildumaren aurkezpenarekin batera. 4 astez, ostegunetan beti ere, ikusle kluba ere izango da gainera aurten, iaz bezala, nun ikusle talde batek, Maren Basterretxearen igaro antzezlana aztertuko duen, emanaldiaren bezperan. Euskaltzaindiak, bira kulturguneak, 7 katu gaztetxeak eta Kafe Bar Bilbauk elkarlanean antolatzen duten jaialdia da, eta bihar izango dugu honen gaineko xehetasun gehiago Lutxo Egia gurera etortzekoa delako. Beraz ikusten duzue, antzerkitik ez dela gurean faltako, baina orain berriz, modaz aritu behar dugu edo hobesan da ehungintzaz. Etorkizunari begiratu behar diogu, zer nolako gizartean nahi dugun, kezka batzuk, ardura batzuk baditugulako, tartean jasangarritasunarena. Eta ehungintza eta jasangarritasuna hori bera nola uztartu daitezken, horren gainean gogo eta egiteko gune goxo bat sortu dute Bilbon. The Eco Lab. Zer den? Jakin nahi? Xabi Casado bidali dugu bertara. Mundu mailan segundo bakoitzeko arropaz betetako zabor kamioi baten baliokidea erraustu edo zabortegira botatzen da. Hau da, egun bakar batean, 96.200 kamioi. Inoiz baino arropa gehiago ekoizten da, azkarrago, merkeago eta kalitate eskasagoarekin. Europan bataz beste pertsona bakoitzak 11 kilo arropa zabor sortzen ditu urtean. Konturatu gara zelako mina egiten ari den, ikusten ari garelako gure begiekin, basamortuan ikusi izan ditugune irudietan, zenbat kantitate dagoen, edo Bangladesen gertatu zen Rana Plazaren eraikinaren jaustearen ondoren hor ikusi genuen zelako mina sortzen zuen industria honek. Denok noizbait kontsumitu izan dugun moda azkar honek, fast fashionak hil ere egiten du. Egoera honi buelta emateko, Bilboko Irala auzoan Laurak eta Libek The Eco Lab sortu dute. Modaren etorkizunaz hausnartzeko txoko goxoa. Gure lan esparrua hiru arlotan banatzen dugu. Lehenik eta behin tailerrak, do it yourself, azkenean indarra eskuetan dago eta jakintzan dago indarra, orduan joskintza tailerrak emoten ditugu. Bestaldetik badekogu audiovisualak, hau da, lantzen dugu irudiaren bidez, azkenean moda irudia da, estetika da, orduan, ere sartu nahi dugu hor munduan sortzen ari diren fashion film guztiak, eta azkenengoa da Ecolab Talks, horrek esan nahi du, konferentzien bidez, gai ezberdinak ekartzen ditugu, eta adituekin edo kaleko pertsonen artean, gaiak lantzen ditugu, eta azkenean jakintzuak diren pertsonak haien iritzia lusatzea. Gertutik ezagutzen dute fast fashionak sortzen dituen kalteak. Libek adibidez bertan lan egin zuen 4 urtez. Lan baldintza txarrak, gehiegizko zaborra. Laurarekin batera, Irala auzotik gizartean eragin nahi dute. Es súper necesario crear comunidad, eso desde lo pequeño. Y también yo creo que es interesante que igual estando en Bilbao nos hayamos venido también a un barrio que no sea tan céntrico, también para generar otro círculo, ¿no? Aquí en Irala. Txikitasunetik modu globalean eragitea. Horixe da bi gazte ausartauen helburua. Libe, konta iguzu, hau da zuen tailerra, zertan zabiltzate momentu honetan? Momentu honetan gauz, baditugun retalekin, satitzikiekin, egiten dugu prenda berriren bat, eta gauza zaharrak, adibidez, hemen badekogu bakeroa, ez da? Bakeroa, ez da? Praka batetik ateratakoa da? Hori da, praka batetik aterata, nazten dugu retal satitzikiak, hau beste material bat da, eta honetan biomaterialak sartzen ditugu. Biomateriala, zer da hain zuzen biomateriala? Ez da, biziri dago edo? Ez, biomaterialak gelatina eta glizerinaren arteko nasketa bat da, eta berezitasuna da, biodegradablea dela, eta kolorea da garrantzitsuena. Orduan, guk kolorea ateratzeko,
sukaldeko elementu naturalak erabiltzen ditugu. Hau zer da? Justo hau da, kolorante alimentario, bai, hau normala da, baina adibidez kurriarekin ere egin dezakezu. Ikusten ari gara hemen ere plastikoa erabiltzen duzu edo? Eske bioplastikoa holan ditzen da, ze plastikoaren itxura dauka. Ez da plastikoa berez. Ez da plastiko, hauek dira. Hemen tailerran egiten ditugune plantxak, eta gero ja honi forma moten diozu. Eta tailerra egiten duzunean, eta ez dakit jendeak ikusten duenean, badibidez kurriarekin tintatu daitekela edo, ze esaten du edo? Jendea izugarri itxuratuta gelditzen da, eta azkenan oso erakargarria da. Jazten zara bilatzen etzen aber zer daukazun, ze kolore lortu alduzun, eta begietarako oso ederra denez, azkenan jendea engantzatzen da. Ondo, Libe Laura, mila esker, eskerrik asko, zuen proiektua ezagutera ez da batik. Oso ondo. Ekintza txikiekin mundu aldatuz. Horixe, etorkizun hobeago bat lortzeko, orainaldia nolakoa beharko genuken eta orain berriz iraganera egin behar dugu. Justu gaurko egunez, orain dela 100 urte gertatutako zerbait. Baldakizu ezuek Horazio Etxebarrieta zein zen, Bizkaiko gizon aberats bat, magnate bat, diru asko zuena, baina printzipioak ere bazituen antza, ze justu gaurko egunez, Marokora joan zen, bertan bazirelako 300 espainiar preso, eta haiek danak askatzea lortu zuen, berak bakarrik gainera. Alfonso Amabigarrenak balentria hori saritu nahi, eta titulu bat ere eskaini zion, Marqués del Rescate, baina berak uko egin. Zergatik? Erantzuna Aitor Zabaletak. Marokoko gerran Espainiako armadak sekulako hondamendia izan zuen anualen Melillatik gertu. 10.000 soldadu hil eta 300 bat preso hartu zituzten. Abdelkrim, erresistentziako buruzagiak, 4 milioi pezeta, 24.000 euro eskatu zituen erreskate modura, dirutza handia orduan, duela 100 urte. Malagan barku hartu, eta han agertu zen Horazio Etxebarrieta Bilbotarra, erreskatea ordaintzeko prest. Meategi eta ontziolen jabe, Europako magnate handienetakoa zen Etxebarrieta, ausarta eta ekintzailea, saltza guztietako perrezila negozioen munduan. Abdelkrinek ez zuen beste inorekin hitz egin nahi, Etxebarrietarekin bakarrik zegoen prest negoziatzeko. Zergatik, Abdelkrimek begirunea ziolako eta solaskidetzat onartzen zuelako. Kontuazen ordura arte Horazio Etxebarrietak beste askok ez bezala nolabaiteko jarrera ohoragarria erakutsi ziola. Hala, Abdelkrimek Etxebarrieta solaskidetzat onartu eta atxiloak aske uzteko negoziazioak hasi zituzten. Marokoko kostaldera heldu, barkutik hondartzara jaitsi eta bakarrik gelditu zen Etxebarrieta bahitzaileen zain. Horrela gogoratzen zuen bere semeak. Txalupa hartu, marinelekin hondartzan lehorreratu eta zoazte esan zien aitak bestei. Bakarrik gelditu zen. Eta bakarrik zegoela ikusi zutenean, orduan jaitsi ziren mailua. Abdelkrinek gatibu guztiak askatu zituen, 300 militar guztira. Azkena libre ikusi arte ez zuen alde egin Etxebarrietak. Espainiara bueltan titulua eman nahi izan zion Alfonso Amairugarrena Espainiako erregeak, erreskatearen markesa. Baina Etxebarrietak uko egin zion, errepublika zalea baitzen. बरजोरी है बरजोरी है भाई होरी है भाई होरी है बरजोरी है भाई होरी
Bigarren urtez, Lumafest jaialdia egingo dute Donostiako Koldo Mitxelenan, gazten artean irakurketa ez ezik literatura sorkuntza ere bultzatzeko asmoz. Poesia eta sare sozialak izango dira aurten gainera ardatz, iazko arrakastak bultzatuta aldi hibrido analogikoa egingo omen dute aurten ere. Jasone Osoro, Carlos Aretxabaleta, Elis Koba eta Victoria Álvarez idazleen hitzaldiak izango dira otsailaren 9-tik 11-ra. Baina bada aurten berritasun bat. Leire Bargasek poesiarako leioa izeneko tailerrak gidatuko baitu. Horrez gain, mikrokontakizun lehiaketa ere antolatu dute, 14 eta 21 urte arteko gazteen artean. Txio baten neurriko, alegia 240 karaktereko testu bat idatzi behar da, babesleku hitza hartuta, eta horrelakorik bururatzen bazaizue, jakizue, larunbatera arteko epea duzuela zuen lanak aurkezteko. Praktikaren arabera ikusten dugulako gero egunerokotasunak beste gauza batzuk erakusten. Datorren larunbatera arte izango da hori, lehengo larunbatean berotzearen nazioarteko eguna ospatu zen. Berotzeari aurre egiteko nazioarteko eguna, ze badakizue, klima larrialdia dela eta hortxe gaudela kezkatuta denok, lurraren beraren temperaturak bataz beste gora egin duela, eta horregatik aitzaki horrekin etxe honek ekin klima ekimena jarri du abian. Eguraldiko lankideak ere, euren tartean hortxe aritu dira txukun, gas efektuko fenomeno horrek ez, ze ondorio daukan, eta horiek ere danak azaldu dizkigute, baina guk ere orain, eguraldiko lankide bat agurtu behar dugu, eta horretarako gainera, urrutira goaz, Andorraraino, bertan delako Arnaitz Fernandez, beraz, egunon, Arnaitz, arratsaldeon, zer moduz Andorraldean? Kaixo Urko, kaixo ikusentzuleok, hemen gaude Andorran, hotza egiten du, elur pixka bat egiten du ere, eta ikusten zu moduan, elurra disfrutatzeko aukera ematen ari du batez ere eskiaren zaleak direnei, beraz gero paregabea gaur hemen Andorran daukaguna. Hain urrutira joan gabe Arnaitz, asteburu honetan hemen Euskal Herrian bertan ere elurra gertu xamarrean izan dugu, baina egia da, kezkatzen ere hasita geundela, aurten elurreik etzelako iristen, eta badirudi gainera hori ez, negua beraren nahiko lehor eta epel joan den horrekin, elurra gutxiagotan ikusiko ote dugun, hori da, kezka hori izango da klima aldaketa honen ondorietako bat, edo besterik ere izango aldu? Bai, hori da, klima aldaketari buruz hitz egiten dugunean askotan, temperatura etortzen zaigu burura, baina egia da, temperaturen igoerak ere elur kantitatean daukala eragina, eta ikerketen arabera ikusi da, nola, azken hamarkadetan gero eta elur gutxiago egiten duela Pirinioan, beraz Euskal Herrian ere, eta hori izango da klima aldaketaren ondorietariko bat, gero eta elur gutxiago edukitzea, izanen jarretuko dugu, baina badirudi batez ere kantitate txikiagoak izan ditugu batez ere maila baxuetan. Pirinioan jarraituko dugu egiten, batez ere 1500 metrotik gora, baina badirudi, maila baxuetan elurra ikusteko aukerak, gero eta murritzagoak izango dira. Estatuko ez ezik, Europako beste hainbat herrialdetako meteorologoak ere bazaudete tartean, eta pentsatzekoa da, kezka batzuena eta besteena guztiena ere beretsua izango dela ez dakit hor da honeko somatuko zenun, zure kide lagun hoien artean ere, zerekin dago, bertan kezkatuta jendea? Bai, Europako hainbat meteorologo eta aurkezle bildu gara hemen Andorran, Euskal Telebista ere hemen egona izan du, eta Greziako, baita Erresuma Batuko, Portugaleko meteorologoak etorri dira, eta bileretan zer landuko dugu, batez ere klima aldaketaren gaia, baita Andorrako klima ere, baina batez ere hori, nola hainbat herrialdeetan ikusten ari dugun, nola batez besteko temperatura igotzen ari den, eta batzuk ere komentatu digute, nola gero eta elurra ikustea zailagoa dela beren lurraldeetan, beraz, klima aldaketa izaten ari da nagusi egun hauetan. Eta horiek ondorioak eta gero ondorio horien berri ere eman behar da, eta horretan aritzen zarete, bertan zaudeten gehientsuenok, ezta, eguraldiaren berri ematen, eta horixe nola eman horren berri ez, pentsatzen dut batetik alarmismoan erori gabe, baina era berean ere, gaiari garrantzirik kendu gabe, eta gauzak beren neurrian jarriz, ezta? Bai, askotan, eztabaida hori daukagu, ez da, nola, klima aldaketari buruz askotan hitz egiten dugula, baina ez dakiogu zehazki zein den, metodo berena, ez, informazio hori, biztanlereari iritsi-erazteko, eta horren ondorioz, badirudi, eraginkorrenetarikoa den metodoa badela, emozio buruz hitz egitea, pertsonei nola eguneroko bizitzan eragiten dien klima aldaketak, eta horrekin, badirudi,
hobeto iristen garela, ez, biztanleriari, hori bai, alarmismotetik urrunduta, eta beti azalpen zientifikoak emanda, eta nik uste dut horrela, konfiantza handiagoa lortzen dugula. Esan eta esan ari gara Arnaitz, eta zuri ere alaxe entzun izan dizugu eguraldiaren tartean maiz, ezta 2022a, hoi baino epelago joan zela, hoi baino beroago, temperatura nahiko goran ibili zelako, eta gero batean, orain azkeneko 2 aste hauetan, elurra etorri zaigu, batean aldaketa ikaragarria egun batetik bestera, eta ez dakit, badirudi jendeari ahaztua zitzaiola, ezta, negua nolakoa zen. Hori da Urko, uda oso lehorra izan da, beroa ere izan da, Euskal Herrian, baina baita penintsula mailan, Europa mailan, eta, sentsazio genuken, uda hori ez zela amaitu behar, ez? Udazkena etorri da, prezipitazioak izan genituen, batez ere, azaroan, baina orokorrean esan dezakegu elur konturik ez dugula eduki udazkenean, eta neguan bai elurra iritsi da, baina, sentsazioa, hori da, ez? Nola, askotan ahaztu egiten duguen, ez? Klimak zer esaten digun, klimak esaten diguna bada neguan elurra egitea ohikoa dela, baina ez dena ohikoa da, udan gertatu dena, ez? Hainbat bero aldi izan ditugu, eta, lehorte izugarria, beraz, ikusten ari dugu, ez? Azkenean, gero eta elur gutxiago daukagula, eta temperatura gero eta altuagoak, bero aldi gehiago eta lehorteak ere. Komentario hori entzuten dugu gainera bazter guztietan, ez da Arnaitz, aldaketa hauek ikusita jendeak esaten du, hau izango da kanbio klimatikoa, hau izango da larrialdi klimatikoa, ez? Baina, ez dakit, hori esatera asko mugatzea izango da, baina bai, ohitzen joan beharko dugula pixkanaka, halako aldaketa bortitzak ere izango ditugula oso denbora epe laburrean, ez? Batetik bestera pasako garela. Bai, erreza da askotan, dena klima aldaketari lotzea, eta egia esan udan beroa egitea, lehorteak noizean behin edukitzea, elurra neguan egitea, ohikoa dela, hori ez da klima aldaketaren ondorio. Ez dena ohikoa da, fenomeno, beroaldiak bezalako fenomenoak, edo, lehorteak bezalako fenomeno horiek, izaten nahi duten maiztasuna eta batez ere intentsitatea, ez? Ikusten gara nola azken urteetan, gero eta beroaldi gehiago dauzkagula, baina gainera gero eta intentsoagoak direla. Eta batzutan gero eta lehenago gertatzen dira. Aurten adibidez, ekainan hasi ginen beroaldi gogor batekin, eta beraz esan dezakegu, intentsitatea, maiztasuna eta baita lehenago gertatzea, badaudela klima aldaketarekin lotuta. Dena den tira, begibistakoa da, eta ez dagoa zu izkutatzerik non zauden, zesan dugu Andorran zaudela, batzuk erosketetarako eta probestuko lukete, zure atzean ikusitakoak ikusita, garbi dago, eskiatzeko ere probestu duzuela, ez da, bertako antolatzaiek ere konbite hori egin dizudetelako, eta tira, bukatu aurretik, aitortu iguzu, Arnaitz, zer moldatu zara eskiekin? Nire bigarren aldia izan da Urko eskiatzen, eta ez naiz lurrera erori, beraz nik uste dut helburua lortuta dagoela, eta hemendik aurrera, gero eta hobekiago egiten saiatuko gara, eta, fijazitez, nola jendea, disfrutatzen dagoen, hemen, Andorra inguruan, elurraz gozatzen, eta, badirudi, nahiko zeru estalia daukagula, baina orokorrean esan dezakegu, eskiaz edo snowboards disfrutatzeko, eguraldi ona daukagula. Tira, gozatu alden neurrian dana ere ez da lana izango, eta badazpadare epeletik ibili. Eskerrik asko Arnaitz. Eskerrik asko Urko eta ikusentzule guztioi, besarkada bat hemen Andorratik.
Ba, ikusi duzu, gaurkoan etzaigula kultur proposamenik falta, Esatera ni joan, Imanol Agirreren antza hartu dugula guk gaur, arratsaldeon Imanol. Arrastion bai. Zu ere antzeko ibiltzen zara, zu ere kultur proposamenak bat bestearen atzetik, eta ez dakit, karteran edo besapean edo non izaten dituzun, baina halako kulturrekimenen berri, zerrenda gero eta luzeagoa duzu, eta gaur horietako batzuk ere aztertuko ditugu, izan ere loraldiarekin zatozu, eta hasiera batean, atarikoan ere aipatu dugu ezta, jaialdi bat zena, asmo horrekin, hasi zinetelako, garai bateko festivalaiek berreskuratzea, alaxe egin bai, orain dela ja 9 bat urte, haren arrakasta ikusi, eta enbor hori orain makina bat adar sortu zaizkiola. Bai, orain dela 9 bat urte bi helburu estrategiko jarri gendun, Alde batetik euskal kulturaren industria sustatzea, eta hortik abiatu zen festivala, Bilbon eta Udaberrian, orain ja erreferentzia txiki bat bihurtu dena. Eta gero bestaldetik euskal kulturaren transmisioa hori ere landu nahi genuen helburu estrategiko moduen, eta hortik atara dira hainbat proiektu, eta hori da... Ikusi duzuelako bi helburu horiek lortzeko 11 bide egon daitekela, eta bakarrean zentratu beharrean, pixkanaka, 11ko hori edo batek daki zenbateko hori osatzen ari zaretela. Orain azkeneko kimua, azkeneko lorea sortu dena sormen hola da, gaur zen dugu sormenaren inguruan aritu behar genuela, eta zuek ere sormena bultzatzea aldera, batez ere gazteen artean, erabaki duzue interesgarria izan daitekela gazte horiek dagoeneko ja sormenen ari direnekin hortxe biak harremanetan jartzea, ez? Hala da, helburua da gazteak 16 eta 29 urte bitarteko pertsonak. Kanpo geratzen gara, Imanol. Gazte txartelak endu ziguten da... Horiek harremanetan jartzea gaur egun sormen garaikidea egiten duten profesionalekin, ez? Eta hori da proposamena, ez? Hain zuzen ere, 5-6 profesional deitu diegu, eta horiek erantzun dute, baietz, emango dutela tailer hori gaztei begira, ez? Aste honetan izan duzu estreinekoa, Jon Maiarekin, zer moduz joan da? Bueno, primeran, bete zen aforoa, 18 jarri gendun, eta 18 gazte egon dira Bizkaia aretoan gozatzen Jon Maiaren hitzekin eta Jon Maiaren proposamenekin. Hor ibili ziren sortzen, ibili ziren kukairen esperientzia ezagutzen, eta bueno, nik uste dut horrek pizgarri bat egiten duela, ez? Eta espero dugu, ara joan diren gazte horiek, gero, izango direla, gure kulturan, azteko konsumitzaileak eta gero baliteke sortzaileak ere. Bai, poxpola piztu egin behar dela, ez? Gero sua hartu dezan, poxpolo bat behar izaten duela eta topaketa hauek izan daitezkela horren poxpolo, ez? Haiek ikusteko esateko, Jon Maia batek lortu badu, niztergatik ez? Edo akaso saiatu naiteke, edo bietako bat, lehendik ezagutzen ez zutelako eta horiek ezagutarazteko modu bat ere badelako, edo bestetik, harenetik inbiditik edo, ez? Edo batek daki, barruan hortxe grina hori izan da, pentsatzen dudalako hauek animatuko dituztela, ez? Saia zaitez, ez? Aurkezpenean Patxo Telleriak oso ondo azaltzen zuen, ez? Bera gaztetan, berak nahi zuen olako ikasketa batzuk bilatu eta zuen topa. Azkenean Euskal Filologia egin zuen, baina Euskal Filologiak ez dauka zer ikusirik orain eskaintzen ari garena, ez? Pixka bat sortzaileen benetako lana, hurbiletik jarraitzea, jakitea mekanismoak zintzu diren sormenerako, ez? Patxo Telleria bera izango da, aurrengo hilean, ez? Bera egongo da, gazteekin eta gerora Joseba Sarrionandia, ez? Bai, Ioldi Beistain, Paul Urquijo, aipatu zenuten aurreko barikoan, Miren Amuriza, Amaia Egirazu, hainbat sortzaile bildu ditugu, bai. Hilabetean behin, larun bat goiz batean, 5 orduko tailer teoriko-praktikoan, eta gustatuko litzaidake esatea edo norentzat dela. Hori galdetu behar nizun, ez du aurretik jakintzarik edo alakorik behar, ez? Hortan aritu ez denak ere aukera baduela, eta gainera hauek denak debaldekoak dira. Gaur egun debalde ezer gutxi dagoen. Debalde ez dira. Debalde dira Bizkaiako kampusean, hau da Euskal Herriko Unibertsitatean matrikulatuta daudenentzat. Besteentzat oso prezio eskuragarri jarri dugu, 15 euro, beraz debalde ez badira oso merke eta eskuragarri.
zoragarri ez, zentzu horretan. Hau da ardatzetako bat, baina beste bat badu, udan egingo duzuena, ez? Eta lekeitioa hartu duzue hartarako, eta nolabait ere hor proposatzen duzuena da, udako egonaldi bat hortan zentratutakoa izango dena, ez? Sormenean. Bai, esperientzia hori aurreko udan hasi ginen, udako sormenola, eta urrengo udan ere, kasu honetan uztailean izango da, 10-etik 15-era, 5-6 egun horietan, hor ere izango dugu antzeko eskaintza bat, ez? Kasu honetan egonaldiak izango dira, gazteak hor biziko dira, Lekeition bertan, leku zoragarria uda hori. Paraje ederra da, udaran joateko ere bai. Eta horri gehitzen baldin badiozu, kultur profesional, lehen mailako eta profesional bikainekin lan egitea egun osoan zehar, zoragarria. Gainera, udako sormen ola horrek badu ekimen txiki bat gehiago, eta da, arratsaldero kultur ekitaldi txiki bat egingo dugu, ikuskizun txiki bat, ez? Eta horretara publiko osoa egongo da gonbidatuta, beraz ateak zabalik, eta aukera egongo da sortzailearekin emanaldia ikusi ondoren solasaldi bat bideratzeko. Beraz uztartzen ditu esparru desberdinak, ez? Norberak sortu nahi duena, beste sortu dutena ikusi, elkarbizitza hortan ere zubigintzatik ere asko izango du, ez? Saregintzatik, kulturak ere horren beharra ere baduelako, eta zuek ere loraldian hortan ari zarete, ez da? Disiplina desberdinetako jendea eta elkarrekin harremanetan jarri, eta ea hortik ere zetxin parta sortzen den, ez da? Bai, guk begirada panoramiko bat eskaintzen dugu, ez gara zentratzen, ez gara zehazten arlo batean, ez? Ikusten duzuen bezala, negu da berri honetan, dantza, zinema, hitza, arte eszenikoak, literatura, musika, hau da, begirada panoramiko bat egin daiteke gure kulturari buruz. Bai, bakarren batek pentsatuko du Imanol, ez duzuela erronka makala aukeratu, saio honetatik pasatzen diren kulturgile eta sortzaile askok eta ere kezka ere erakusten dutelako gazteekin, ez? Esaten dute, hor bada belaunaldi bat, ez? Garai batean, hori, gazte txartela lehen esan dut galduta dugunok, aspaldian galduta dugunok, ez? Eta batez ere, hontan aintzindari izan zinetenok, eta hor belaunaldi bat bada oso militantea, oso sinistuta, kulturaren balioa inoiz eztabaidan jarriko ez duena, besteak beste, badatorrelako garai batetik nun ura ere etzegoen, edo debekatuta zegoen, eta alakoak baziren, ez? Gero ematen du hor belaunaldi batean, guzti hori modu naturalean jaso dugun horrekin behar bada, enbesteko garrantzirik ez diogula eman, eta orduan gazteek ere, gaur egun gainera, norberak badakizu bere logelan eta halako aisialdia ere nahiago izaten duten hontan, kultura konsumitzeko, ez, eta zuek berriz, baduzue lan hildo estrategiko bat gazteena, eta urtean zehar ere haientzako propio egindako kontzertuak eta ere eskintzen dituzue, ez da, terminalen, eta zuk horrek ematen dizun jakituriatik, baikor egoteko motiborik ikusten duzu, Imanol? Nahiko dramatikoak jartzen gara euskalgintzan. Badu balakon fustigatzeko, joera bat. Bai, eta egia da, egoera, aula dala, ez? Eta sokan asai batean bizi garela egunero, ez? Eta gauzak aldatzen ari dira, etengabe kantak esaten duen bezala, ez? Dana aldatzen dala. Baina gu oso baikor gara zentzu horretan. Ikusten baldin badugu gaur egun zenbat sortzaile gazte dauden, zenbat sormen berri, ze berritzaileak diren, zelako konpromisoak dauden, nola dagoen dantzertitik hainbat eta hainbat jende ataratzen arte eszenikoetan, musikagintzan, zenbat gazte ari dira diskoak grabatzen, gure garaian ez zegoen, ez kantitate, ez kalitate hori, ez? Beraz, baikorra gara, nik uste dut, botila erdi beteta ikus daitekela eta zantzuak badaude, eta gainera gu ez gara bakarrak horretan aritzen garenok, ikusten ari gara azken aldi honetan, euskal kultur transmisioaren inguruan hainbat eta hainbat programa ari dira sortzen, ez? Jakin aldizkariak, eta bera gaztearekin, badago hainbat ekimen, eta nik uste dut, legunean, han erabakesten ziren, Josepen eia gazteaz izatea, hainbat eskaintza dagoela, eta eskura dago hainbat eta hainbat gauza eder, hurbiltzeko profesionalen gana, edo ikusteko, edo parte hartzeko. Beraz, guk
bueno, botila nahiko beteta ikusten dugu. Zorionez baikor jarraitzen duzula, eta da behar du gainera, ze zuei badaukizue gainera akuilu zirikatzaile lana egitea, ez? Horretan eraritzen zaretelako, xixeatzen, ez? Batzutan normala den bezala, sortzaileek ere badutelako euren konfort eremua edo, ez? Eta, bueno, badakit honek funtzionatzen didala, hau egingo dut, eta tira. Eta zuek inguratzen zarete, eta esaten duzu, bale, hori oso ondo egiten duzu. Baina eta beste bidea hau probatzen baduzu, ez? Zuek hor pista batzuk ere ematen dizkiozu edo idea proposamen batzuk ere bai, ez? Bai, askotan abiatzen gara sormenetik eta zuk dinezun bezala proposamena, ez? Eta bai, gauza edarrak sortzen dira hortik, ez? Gure azkenengo esperientzia gazteekin Leioan estrenatu zen orain dela 10 egun, Galerna, kantika koralarekin, kantika koralean. Euskaldeko kostaldean inoiz izandako tragedia handienean oinarritutako ikuskizuna, ez? Eta eszenatokian 50 gazte, baina gazte oso gazte. 20 urtetik bera. Eta nola kantatzen duten, eta nola antzesten duten. Orduan izan zen aurre estreinaldia, baino estreinaldia nola ez festivalean. Festivalean egingo dugu Arriagan. Arriagan, ez? Hor ja ze martxoan izango da, hitzordua, ja apuntatzen hasi beharko da, datak eta ere badauzkagulako, ez da? Zuk ongi eskiburuan jakingo dituzu, zer urte guztia data horiekin amesten behar bada pasako duzu, eta aurten ere menu polita prestatu duzuela. Bai, martxoaren 9-tik 25-era, 20 bat emanaldi bilduko dugu, eta, bueno, betiko moduen, ez? Bilboko erdigunea hartuko dugu, euskarazko sormen garaikidea izango da ikusgai, eta berriro ere udaberrian estanda egingo du, ez? Bai, pista batzuk eman dituzu, Galerna izango da, ez? Horrela mugarrietako bat, eta gerora, pixka bat iragana eta etorkizuna, eta denak uztartuz, Benito Lertxundi bai, hortxe 80 urteak bete eta oraindik ere hortxe holtzetan eta dabiena, eta aurrekoan hemen izan ziren anonim popular ere bai, ez? Hor ikusteko, bertso gintzatik ere abiatuta, nola bestelako doinuak eta ere egin daitezken, ez? Bai, ala da. Eta gero, beti ere saiatzen zaretelako gazteentzako eta erakargarriak izan daitezkenak, hor multimedia digitalakin eta ere, ez? Nogela multimediarekin Arriagan egingo dugu surrealismo obra berria, breakdanceekin, benetan ere obra ikusgarria, La Terminalen egingo dugu egun oso bat gazteentzako sormenari dedikatua, eta hor egongo da R, bertsolariena bai, Formol, Silitia, Aria, iparraldeko iruneska biolontzeloekin, bueno, egia zan eskaintza oparo izango da. Lehen esan dugu gainera gazteak digitalean eta aritzen direla, eta zuek zer horrek ere bai. Azken finean ez, gazteak gure gana gerturatzeko zai egon baino, hobe izango dugula gu horrek gazten gana gerturatu ez, eta zuek ere hori egin duzu, eta hor digitalean ere ari zarete, eta bekaldi bat ere baduzu ez. Bai, nahi genuen eskaini beka bat arlo digitalean. Eta gainera, diseinatuta dago oso zabalik. Beraz, iaia edo zer sartzen da horretan, beka digital horretan, ari gara lanak hartzen, eta otsailaren bukaera martxoaren hasieran, plazaratuko dugu nori eskainiko diogun aukera urrengo urterako, 2024, garren urtean, 10. urte mugan, produktu digital bat plazaratzeko. Bai, eta hazi hori gainera txiki-txikitatik ere indadin, eskoletara eta ere gerturatzen zaret, eta hor programa bat ere badunzu ez, eskolatan eta ere, pixka bat kulturgintza, eta hemen inguruan dagoen guztia ezagutzen joan daitezen, ez? Bai, Euskal Kulturaren transmisioaren programa horretan badago bat deitzen dena Loraldia Eskola, eta hori kurrikulum barruan, hau da eskola orduetan, hainbat proiektu daukagu ikastola, eskola publiko desberdinetan, eta hori poliki-poliki joaten dira garatzen urtean zehar, aste honetan, irailean, urrian hasi ziren hain zuzen ere, eta maiatzean izango dute prest emaitza. Gehiago interesatzen zaigu prozesua, baina emaitza ere egongo da, eta herri horietan, aukera izango da ikusteko.
eta hartara lorategia, loraldia zari garen ez, lorategia gero eta handiagoa dela, gero eta edatuagoa dagoela, baina, claro, lorategia ondo egon dadin, lorezainak ere behar dira, ez? Eta horre kanpainak egiten dituzue, azken finean noski halako ekimen bat aurrera ateratzeko, jendearen babesa ere behar delako, jendearen elkartasuna ere behar delako, izan erabateko edo besteko, diru bidezkoa, lan bidezkoa, edo dana ere ondo etorria izango dela. Lorazainak dira jaialdiaren lagunak, komunitate hori, sortu dugun komunitate hori, gaur egun 2000 inguru daukagu lorazain, eta, bueno, haiek izango dituzte, hainbat onura eta hainbat abantaila, ez? Lasterre badugu ideia bat, loralditik pasadiren hainbat ekitaldi grabatu dira, eta orduan sormen horiek, haien eskuetan jartzeko asmoa daukagu. Igual etxera bidaltzea, opari gisa, eta entzuteko, iazko Antzidan fora jira adibidez. Begira, horiek, olako arribitxi horiek, gero jendeak gustora hartzen dituela. Eta beti esaten duguna, gero guztiok hartzen ditugu gustora, baina guztiok hartzeko bakarren batek ere eman behar du, ez? Egin behar du, besteok jaso dezagun, eta horregatik orain dela 9 urte lagun talde hori elkartu zinetenean, ez dakit nik zuek irudikatuko ote zenuten onaino iritsiko zinetenik, ze enpresa arrunt bat balitz behar badago ezkero aberastuta ere bai, baina bakigu hau aberaz diru asmorik gabeko elkarte batean ari zaretela, eta esan bezala, zuek abiatu bai, ekimen xume batekin abiatu, baina orain zenbateko adarrak dituen ikusita, atzera begiratuta bat arro, Imanol. Ez genuke hori asmatuko, baina bai hasieran eta gure ideia eraman genuenean esaten genuen gu asmo handiko proiektu bat jarri nahi dugu martxan, ambizio handiko proiektu bat martxan. Ez genuen nahi jaialdi txiki bat, eskutuan dagoena, 11 jaialdi dagoz nahi genuen. Erdigunean jarri. Erdigunean jarri, euskarazko sormena eta euskarazko transmisioa, ez? Eta justu Bilbon gainera. Eta Bilbon hirian, ez? Eta, hori lortu dugu, referentzia hori hor dago, eta, orain indartsu sentitzen gara, aukera daukagu finantziabide batzuk lortu ditugulako, eta horregatik hainbat ideia, ez? Eskola, sormenola. Alegia, zuek ezagututa, seguru burua orain ere martxan duzuela, eta gaur azkeneko kimua, azkeneko alea aurkeztu dugun bezala, hemendik datorren urtera oraindik ere egongo direla, kaso kimu berri gehiago, ez? Gelditu beharko dugu, ze gure azpegitura txikia da, ez neurria. Zenukete asmatuko, baina berez taldean 4 pertsona gara, ez? Eta gainera hontan baino, bestelako lanbidetan aritzen zaretenak, ez? Eta gero haiek bukatu eta holakoetan hasten zaretenak, ez? Horregunen baten azaldu behar diguzue, zuen egunak hainbesterako nolatan ematen duen, trikimailuan non dagoen, formula horik badote duzuen, baina tira, sekretuan gorde nahi baduzu ere gorde, kontua da segi, lorategi hori zaintzen, hartara alako lore ederrak eta dotoreak izan dagoan guztiok ere gozatuko ditugula eta bintzat gaztei orain deialdi hori xeingo diegu, ez? Horrentxe, eurentzat propio, sormen hola dutela, begira dezatela, saretan eta webean ere hortzikusiko dute informazio guztia, eta horren berri ere izango dugula aurrerantzean, Imanol. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, estimatuta, eta gure ikuslei, hori izango diegu, astea hasi dugula, baina gaurko astelena izan da, bihar aste artea, hemen izango gara laburtan, ordura arte txintxo ibili, izan.